Kokodriloa ohe azpian. Hau, gure book trailerra da. Gaur, Kokodriloa ohe azpian liburuaren laburpena azalduko dizuegu. Liburuaren autorea, Mariasun Landa da, haur eta gazte literaturan sailkatua, baina gazte eta helduei zuzendua. Liburuaren ilustratzailea, Antxon Olarriaga da, 2002an argitaratu zen liburua lehen aldiz. 2015an berrargitaratu zuten. Espainiako haur eta gazte literaturaren sari nazionala eskuratu zuen Mariasun Landak liburu honekin, 2003an. Gizon arrun bat da liburuko protagonista, ohiturak arruntak dituena. Baina halako batean arrunta ez den zerbait gertatuko zaio. Kokodrilo bat ikusiko du bere ohe azpian, egoera surrealistak gertatzen dira. Jota, gure protagonista bere ohean esnatzen da, eta goiz guztietan bezala jaiki eta janzten hasi zen. Galtzerdi bat erori zitzaion ohe azpira. Galtzerdi berdea jasotzera joan zenean ez zuen galtzerdirik aurkitu, baino horren ordez krokodilo erraldoi bat agertu zen. Jota-jotak gustuko zuen lankide bat, Elena. Hark arazoa konpontzen lagundu zuen jota-jotari. Espero dugu book trailer honekin Kokodriloa ohe azpian liburua irakurri nahi izatea.